gente auténtica. E os mandís? Claro que sen tamén, é unha cuestión de percha. Eta bai, pertsa galanta dute eta marroia ere bai. Izan ere, euskuinari aurre egiteko animatu egin dira. Galiziarrak baina ez da nahikoa izan, eta atea zabaltzen hasi ote da. Aquí, sobra! Esan dizuegu bai, animatu direla, gazte jendeak bozka ezkerreko hori edo independentzia zale horri, eta argi Rias Baixas eta Bigo inguru guzti hori BNGak eskuratu duela. Tira, oraindik ere eskuina indartsu, baina bigarren eta gainera posizio indartsuan alderdi independentista, bloke subiranista. Zer gertatuko ote da Galizian argi? Ze Galizian gertatzen denak gainerakoan ere eragina izango du, ez dakit, estatu plurinazional hori benetan existituko den, baina gauzak teinkatuko zaizkio Madrilen Moncloan bizi denari. Hola, eu son Cebolo. Ti está aquí ou ves a festa? Gabon deizuela guztioi, hauteskundeak Galizian, baina eragina zalantzarik ez, oro har Penintsula Iberiko honetan ez dugu ahaztuko, Portugal alboan dutela, tira, Espainiar estatuko saltsa hau kontuan hartu bakarrik ez, ezkerrera eta independentzia bide zabalera joaz urratsak eman dituztelako. Ez du nahikoa indarrik izan ez, xunta eskuratzeko BNG, bloke independentzia, abertzale eta subiranista denak, baina argi, Ana Pontonek azken hamarkadan egindakoak marka guztiak hausi dituelako eta laukoiztu egin dute ordezkaritza parlamentuan. Edo nola ere, eskuina indartuta, alderdi sozialista gainbeheran eta txiste txarretan asko erori gabe, esango dugu Yolanda Díazek eta Podemosek nahiko emaitzak kaskarrak izan dituztela, 3.000 boto, Podemosek esate baterako pakmak baina gutxiago eurei kendu gabe garrantziarik eta Yolanda Díazek berriz 13.000 bozka eta horren ondorioz gainera BNGak eskuinari kendu ziezaioken legebiltzarkide bat pikutara joan da. Tira, gauzak honela irakaspenak ateratzen hasteko ordua izango ote da hau, baina horretarako badakizue Galiza kanibali buruz hitz egiteko, nola ez, Maider Galardiren gara joko dugu. Hola, eu son Cebolo. Ti está aquí ou ves a festa? Maider Galardi, Gabon, zer moduz? Ondo eta zuek. Bart gauekoak zer esan eman du, pentsatzen dut, krispetaren batzurekin, beste hainbatek bezalaxe, jarraituko zenuela, hauteskunde jokoa, azkenan hau ere, kasi menpekotasuna sortzen duen joko bat ere izan daitekelako. Bai, ahaztu gabe politika ez dela bakarrik joko instituzionala, baina egia da kafetero geranontzat olako gau elektoralak izaten diala hitzakia elkarrekin juntatzeko eta hauteskundek gertutik segitzeko bai. Gauza konela, Galiza kanibala aipatzen genuen. Ez dakit, Galiziarrek mundua salbatuko duten, baina zalantzarik ez, estatuan eragina izango dutela bozka hauek. Baten batzuek ausardiaz ere esaten zuten amnistia legearen auziak zigortu duela alderdi sozialistak, baina gauzak ez dakit mikroskopikoki begiratzen hasita, argi dagoena da, eskuinak eutsi indiola, baina aldiz aldaketarako aukerak izan ditzaken alderdi subiranista indartsuak, hegemonia ez, baina gune garrantzitsuetan, Bigo esango dugu esate baterako, gune garrantzitsuetan, honezkero, hegemonia izateko aukera baduela.
Bai, bueno, nik uste dut murrizten duten jende horiek amnistia legea kalte egin ote dion alderdi sozialistari Galizian, eta Madridetik hartutako erabakiek ez ote duten gainontzeko autonomia elkargoetan eragiten uste, badakatela begirada, ez dut esango murritza, baina bai behintzat Espainiarra edo markoa behintzat Espainiarra, ze benegak 6 puntu egin du gora, segura eski, eta ez bakarri, baina segura eski, alderdi sozialistaren zenbait boto janda gainera, eta benegak ahotan eduki du amnistiaren legearen alde kokatzearena, subiranotasuna, polizia, kanpoko polizia edo ez egotea Galizian, eta barrez, hau da askoz ere proiektu erradikalagoak jarri dituzte mahai gainean, eta ez dio kalterik eragin, beraz ez dut uste Pedro Sánchez Madrilen hartzen ari den erabaki horiek halako tokietan, nun eta desberdinaren konportamentua botoan, bai elkargoan, ala estatuari begirako bozetan, esate baterako berdin gertatu daiteke Euskal Autonomia Erkidegoan, ez da, datozen hauteskundetan, botoa duala izaten da. Eta gauza bada guk zer bozkatzen dugun gure komunitatetan, eta bestea zer bozkatzen duen herritargoak Espainiara begira. Beraz ez dut uste amnistiak horren besteko eragina edukidunik, eztabaida horretan naiz eta argi dagoen PPk azkeneko astean joko zikina egin duela, besteak beste benega etarekin lotuz, eta Ana Pontonek berak esan du agian justiziaren eskuetan jartzeko moduko akusazioak izan direla. Eta orduan egia da horrek nolabait agian mobilizatuko zuela PPren bozkatzailea edo, ze egia da, atzo parte hartzeak 6 puntu egin zuela gora Galizian, baina askotan pentsatzen den bezala, ezkerreko botoaren mobilizazioa izan ohi dela abstentzioa gutxitzeko tarte hori, kasu honetan posible da izatea beldurrak eraginda PP bozkatu duten horiek ez hainbeste alderdi sozialistaren Espainian duen jokabidearen aurkako zigorra. Bestela da, eta hori da kontuan hartu behar dena, benega benetako alternatiba bezala nola postulatzen den, eta nola hartzen ari den indarra egitazko alternatiba izateko. Eta nik uste torre egin behar den irakurketa, eta Espainiako ezkerrak egin behar duen irakurketa dela, ezkerraren alternatiba baldin badago, komunitate autonomiko askotan independentismoaren edo behintzat subiranotasunaren bidetik izango dela ezker alternatiba hori, eta ez klabe estataletan Podemosi eta Sumarri gertatu zaien antzera. Bai, zuzen ere, analisiak batean eta bestean, zer esan emango dute zalantzarik gabe. Gaur gauean zer goizaldean, isa sare sozialen ere, hainbat iruzkin ikusi ditugu, bi ekarri ditugu. Zurine Rodriguezena eta Ane Lindanerenak. Zurine Rodriguezek dio, alternatiba gisa edo eta behintzat subiranismoak protagonismoa izango duela, eta horretan badela zer ikasirik, eta Ane Lindanek ez oso urrun, baina akaso nolabaiteko hartarazpena egiten, ezta? Espainiar ezkerrekoi, mesedez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskundetara ez gehiegi gerturatzeko nolabait ere zikindu edo toksikoak izan daitezken agenteak izan daitezkelako pentsatzen dugu, kasu honetan, Sumar eta Podemos ere egiten zaizkien ohartarazpenak direla. Ez dakit, saltxa-maltxa honetan, zer nolako ez dakit, bat izinio egin genezake, batez ere, ez Euskal Herrian sartuta buru belarri gero galdetuko dizualako, Sumar eta Podemosen ez dakit egoera zein den, kezkagarria bintzat badela ondorioztatzeko. Bai, gaur irakurtzen nun sare sozialetan, Sumarrek izaera konfederala duen proiektu bat gorpuzten duela, eta kaso oso prezipitatua edo izan ote, Galizia bezalako halako berezitasunak dituen erkidego batean aurkeztea lehenbiziko aldiz bere marka propioarekin, ez? Eta kaso berdina gertatuko zaio Euskal Autonomia Erkidegoan, eta jada badira ahots batzuk eskatzen dietenak, eta joan den astean egon zen adibidez bilera bat Bilbon, eskatzen Podemos eta Sumar elkarrekin joan daitezen bestela desastre hutsa izango dalako. Eta horre demostratu da, Sumarrek eta nahi baldin bada gainera Mas Madriletik datorren proiektua dela, edo bertan egositako proiektua dela, bertatik abiatutakoa, kaso berezitasun subiranoak edo dituzten erkidegoetan ez dakatela tokirik esan bezala alternatiba, ezkerretik datuzen alternatibak askotan gainera subiranotasunaren aldekoak direlako.
ikusi beharko litzateke, beste erkidego batzuetan nolako funtzionamendua duen, edo nola ere ikusi da Podemos eta Sumarren arteko bereizketak, eta hori ere Espainiako udako hauteskundetan ikusi zen, ez diela mesede handirik egiten, oso Podemosekoa direnak nahi baldin bada, bozkatzen dutelako oraindik Podemos eta Sumarrek jokatzen duelako, ezakit pixka bate Alderdi Sozialistaren alderdi txuria edo izango balitz bezala. Eta gainera kontuan hartuta, kasu honetan, Yolanda Díazek behin baino gehiagotan egin duela bere karrera eta bere irudia galegoa denaren toki hortatik, ez? Eta ezakitzen bateraino berak ere egin beharko duen hausnarketa bat izan da presidente ordea, Espainiako presidente ordea momentu hauetan bera galega izan da, zenbateraino implikatu den proiektuan eta zenbaterainoko ekarpena egin duen ala ez hauteskunde hauetan Sumarri edo nola ere bitaldeak kanpo geratu dira, eta egia da Podemosek esate baterako Pacmak baina askoz ere Pacma baino boto gutxiago lortu ditula, eta baita ere beste hausnarketa bat da, orain ala bi hauteskunde, aurrekoetan ez aurrekoetan, benegatik aterazela estizio bat, nola baite Podemos inguruko, las mareas edo ditutako fenomeno hori bigarren izatera iritsi zen, eta orain ikusi daiteke ez ere zean geratu direla. Ikusteke, irakaspenik ateratzen duten bertatik Maider, Europearrei begira jarria dela Podemos, hori Kanal Red bezalako edabide batean, Podemosetik gertu den edabide batean ikusi genezakeena. Ez dakit, Europearrei begira emaitza hobeak espero dituzten, baina joerak ikusita egia da, dualtasun hori, akaso eskuinean ematen da asko, ikusteke, ezkerrean eta bloke subiranistetan zenolako garapena den, ze Andoni Ortuzar berak gogora ekarri digu, benega, soilik ezkerrekoekin harremantzen ote den, hemen badirudi segituan jeloskor jartzen dela Kristo guztia, horrire jarrepena emango diogu, baina Andoni Ortuzarren aipamena aitzakia ezin hobea da. Hain zuzen ere, jauzi kuantiko bat egiteko, sintonia aldatzeko ere eskatuko diet. Lankidei izan ere, Galizia Kanibal alde batera utziko dugu, baina goazen animotxu eta saltoka, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan oraindik ere, ez dakizkigun hauteskunde hori begira jartzera. Izan ere, Pradalesek esan du, ez dakiela, noiz izango diren hauteskundeak Urkulluk, soilik omendaki. Tira, akaso kanpaina hasteko modu ez da oso dotorea gezurretan aritzea, ezin baita sinetxi, Eusko Alderdi Jeltzaleko hautagai denak ez jakitea kanpaina noiz hasiko duen, tira, horretan behintzat privilegioa izan badute eta gezurretan aritzea ez da oso dotorea den, tira, honi horrela erantzun da, bestelako erantzun argiago bat gaur goizean harrapatu diogu. Hori bai, Euskal Irrati Telebista kate publikoan Pradales jaunak esandakoa, izan ere zer gertatuko ote da, nolako indar korrelazioa, Galizian eskuina nagusi eta benega indartsu. Bai zonalde batzuetan eta legebiltzarrean gertu, baina nagusitza eskuinak momentuz. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan halakori gertatzen ez baldin bada, Eusko Alderdi Jeltzalea eskuintza hartuaz, zer gertatuko ote da? Gipuzkoan gertatu den gauza bera egiteko aukera, prestutasuna ote du Pradales jaunak Euskal Herria Bildu gobernutik edo dagokion kargutik kanpo uzteko? Lehen indarrez bazarete eta PSE-rekin batera gehiengorik ez bazenute, hala ere saiatuko zinatekete gobernua osatzen, alegia Gipuzkoan uneotan dagoen eredua errepikatuko zenukezuk. Bizi gara demokrazia parlamentario baten. Eta demokrazia parlamentario baten gehiengoak osatzen dira legebiltzarretan. Beraz, legebiltzarrean ematen den gehiengoa hori izango da, Euskal gizarteak babestuko duena. Tira, egia da ez duela argi eta garbi esan, baina ondorio estatu dezakeguna da, ies egin diola galderari, ez diola zuzen erantzun nahi izan, eta ondorioa dela gehiengo hori, parlamentuak ebatzitako gehiengo hori izango dela agintea eskuratzen duena, eta ez lehenengo indarra denari, tira, ez da kanpaina hasi, baina honezkero bakoitzak bere posizioak argitzeko bideari ekin dio? Bai, eta bakoitzak hasi baldin badio bere bidea argitzeko momentu horri edo hasi baldin badu lasterketa esan nahi du oso laizter Urkulluk iragarriko dula noiz dian hauteskundeak, ezakit datorren astean hitz egingo dugu,
postua irabaztete, baina nik esango nuke aste honetan argituko duela gutxi gora bera noiz izango dian hauteskundeak Urkullu jauna, kontuan hartuta ja parlamentuan zai zituen legeak edo tramitatzea eta onartzea lortu duela. Beraz, egitekoa ja da eginda dago. Eta Pradalesek esan dunaren arira, edo esan ez dunaren arira, naiz eta esplizituki ez dune adierazi peperen boto hori gustora jasoko duela, argi esan du aukera hori existitzen dela, ez? Ez du ukatu, beraz, argi utzi, ez baldin badu ukatu da aukera hori existitzen dela. Eta uste dut orduan, EH Bilduk ere jokatu beharko duela kaso jada duena, baina ambizio gehiagorekin izan ere Galizian gertatu denak ezakitzen bateraino eragin alduen ilusioaren desinflatze horretan, ez? Nolabait bi asteetan jokatu da agora zan Benegarren leloa eta orain aldaketa posible izango zala aldarrikatzen behin eta berriz, eta gutako asko ere genden peperen gehiengo hori behingoz 15 urteren ondoren haustea posiblezenaren ideiarekin bueltaka. Eta azkenean, nire etxean esaten da bezala jugar como nunca y perder como siempre, ez? Ez dut esango perder como siempre izan denik, igoera sekulakoa da eta gainera tendentzia bat da. Hori agerikoa da eta beraz lortutako hori mantentzea lortzen badu ikusi dan bezala azkeneko hauteskundetan, gorakada hori posible da, baina EH Bildurentzat ere, ilusio horrekin nola jokatzeaz gain, akaso bezakite funtxe handia ilusioa zaratagoko funtsa duen kanpaina batekin atera beharko da, ze bestela posible da 4 urteetan edo azkeneko 2 hauteskunde ziklotan lortutako gorakada hori nolabait lertzea. Alaxe, kontuak eta komeriak ziur honi buruz gehiago hitz egiteko tarte izango dugula, Maider. Ez dugu ez dakit, kanpainan ofizialki ez gauden arren, aipatuko dugu, hautagaiak hasi direla, eskaintzak egiten, eta gobernuan den alderdiaren hautagaiak eneko handu dezak ere, tira, zuk aipatu duzun bezalaxe, gaztelaneaz ere esaten da, la casa por la ventana, eta 27 urte zazpikoentzako garraioa doan, galdera saretan irakurri izan duguna izan da, zergatik ez guztiontzat, eta ez dakit, beste baterako, baina ikusi dugu, baita Euskal Herria Bilduko hautagaiaren, Pirritx Porrotx eta Mariut Mototxekin izan dela asteburuan. Tira, esan dakoa, pilatzen joango gara, analisirako etzeagu materiali falta, hori beste baterako utziko dugu, Maider Galardi, eskerrik asko, Galiza Kanibaletik, Euskal Herreraino, bideian geuren izategatik gaurkoan. Zure gabon eta horrengo aste arte. 21 de abril. ¿Es el cumpleaños de alguien el 21 de abril? Será, ¿no? Sí, será. Piernales, Pedrenal. Para da, les. Beti gertatzen zait, beraz, deitu basue, Imanol. Aurrera, Imanol. Beti aurrera. Tortura sekula argitu gabeko gertaera eta indarkeria sistematikoa. Aitortza eta erreparazioa eskatu dute Jose Arregiren 53. urteurrenean, izan ere hamarkadak aurrera eginda ere Euskal Herria gogor kolpatu duen tortura sistematikoa beste behin ere agerian utzi nahi izan dute Zizurkilko enparatzan. Eta Tolosan berriz polizia indarkeria albiste, Xuan Gaztearekin elkartasunez, hainbat izan dira, bertan Triangelu enparantzan bildutakoak, eta argi ea zer gertatuko den aurrerantzean, ikerketak zer emaitza emango ote duen, honezkero baten eta bestean edabidetan irakurri ahal izan dugulako, pilotaka da, edo foan bala batek inpaktua izan da, zauritua izan dela dioen gaztea dela. Ikerketa hauek ondo egitea zeinen garrantzitsua, Kabakas auzian esaterako eriotza tartan egonda ere, begira zenolako emaitzak askarra eman zuen bide juridikoan. Tira, horretan buru belarri aritu zen Jone Goirizelaia, eta aurreratu du, ohartarazi du ikerketa, ez duela ertzaintzak egin behar. Ikerketa Tolosako epailari dagokiola. Esaten dute ikerketa egingo dutela, baina ikerketa egingo dutela atestatu bat egiteko epaitegiria eramateko. Eta hori da ni justo esan dodana, ez? Ze garrantzia dekien
ikertzen diren gauzak, nola ikertzen diren eta nola batzen diren probak. Eta atestatua zuk egin alduzu, benetan, nola gertatu ziren gauzak argitzeko, edo egin alduzu leporatzeko ez daki zer, edo kentzeko ez daki hori erresponsabilidadea. Eta nik uste dut, hori hor dago gakoa, atestatuarekin eta ikerketa horrekin, ez dut uste bukaeraino eta nola gertatu ziren gauzak ikusi ahal izango dugun. Nire ustetan asko hobeto epaileak esaten badu zer egin behar dan, nola egin behar dan, akusazio partikularen laguntzarekin eta fiskaliaren laguntzarekin. Eta Iruñean berriz Gabriela Reyes emakume gazte iruindarraren gertaera heriotza argitzeko elkartaratzea auzokide eta lagunek berriz ere hitzordua egin dute, gogoan izan Arga ibaiaren ertzean agertu zirela, bere zenbait gauza eta desagertuta zeramatzala dagoeneko asteak. Gertatutakoa berezko heriotza izan daitekeela zabaldu dute zenbait hedabidek, tira, gertatutakoa berrezala argitzeko, berriz ere eskakizuna eta elkartaratzea gorpua behin azalduta. Eta emakume eta gizonen arteko arrakala eta oroar emakumeok pairatzen dugun indarkeria sistemikoa edota geure egunerokoan dugun erabakitze eskubide faltari buruz. Tira, 2023ko txostena aurrena Talaia feministak aurkeztu duen asteburu honetan Errenterian izan da hori, eta emaitzak aintzat hartzekoak, eta tira, oso baikor ezin dugu egon, atzera zertxo bait egin edota inpase egoeran ere bagaudelako, tira, greba orokorra pasata edo nola ere, mugarria ezarria du Euskal Herriko mugimendu feministak. Alde batetik, ongizatearen privatizazio prozesu argi batean murgilduta gaudela, gure bizitzak guztiz daudela merkantilizatuak eta familiarizatuak eta beraz horren aurrean alternatibak ere ikitzeko bidea ere hortik doala, hau da desfamiliarizaziotik eta desmerkantilizaziotik. Beste alde batetik, krisi klimatikoa ez dela abstraktuan gertatzen ari den zerbait, baizik eta hemen eta orain eraginak dituena. Baina, txamponaren beste aldean edo badagoela erresistentziak eta alternatibak artikulatzeko indarra, greba feminista orokor batetik gatoz. Mugimendu feministak erakutsi du bai sujetu ezberdinen, bai borroka ezberdinen arteko artikulazioak egiteko gai dela, konfluentzia espazioak eraiki dira 2023an, eta zentzu horretan ere borrokarako grinez eta esperantzaz ere bai. NBAan emakumeok ere kasi garaile izan ere Stephen Curryk gutxigatik garaitu du, esango dizuegu, gutxigatik izan dela eta Sabrina Ioneskuk errespetua irabazi du NBAko senyoro askoren ahoak shut up isil araziez. 26. Oh, she's right there with you. She at 26. Oh, she would have made the finals. Yes, she
Giza Zarata diskoaren aurrerapena duzue hau, Anari Oltza gainera berriz ere bueltan badator eta datak ere aurreratu ditu, bere bira berrian ikusteko aukera duzu honezkero eta esango dizugu besteak beste, martxoaren 16an Donostian izango dela eta hortik aurrera Bilbon, Gernikan eta apirilean zehar Iruñan eta Gasteizen eta momentuz iragarritakoen artean azkena Hendaian. Esan da bezala Anari honezkero bueltan dela eta gaur bukatzeko ekarri dizueguna Ipar Euskal Herritik maskak. Ekin, ala, tira, aurrerapena egingo dizugu, baina ea egoko duzuen. Estrainatu berri duten klipa duzue hau eta hainbat kolaborazioaren ondotik dator. Guri egia esan da, gustatu zaigu, ea zer iruditzen zaizuen zuei. Gu bihar bueltan gatoz badakizu egunero bezalaxe. Hemen kolpez kolpe, Antenatika eta albistegi azidua, baina fidagarria noski baietz, informazio fresko eta landuarekin eta analisiarekin. Egunero bezalaxe, eskerrik asko, hor bestalen izategatik. Gabon pasa.